Bideoren egiteko nagusiena gazte eduki sortzaile, ikusentzunezko eduki sortzaileak erakartzea da. Eta euren proiektuetan baliabideak eskaintzea, laguntza, aholkularitza eskaintzea da. Sinisten dugulako benetan, euskerazko ikusentzunezkoen kontsumo areagotzeko ezinbestekoa dela euskarazko sortzaileak laguntzea. Bideoen aurretik gu elkartzen ginen elkarte gastronomiko batetan. Eta horren saiatzen genuen, horreiten genituen bilera guztiak, gero edizio guztiak etxean, eta bideoak eman dugu pixkat, boazen izatea ofizina bat, nun elkartu, hori batez ere. Gero, ediziorako kriston materiala daukate, eta orduan honea gatoz editatzera, eta ensaiatzeko ere bai, espazioa badago. Orduan, nik uste horrek kalidadea ere bai igo digula gure proiektuan. Badira gauza interesgarriak, sortzaile bikainak ere baditugu, beraien produktuak euskaraz sortzen dituztenak, eta beraz saiatu gaitezen, eremu zabal horretan ere euskarari leku bat egiten. Beti esaten da ere, ez, euskaldunak gipuzkoarrak oso serioak gehala, eta guk hori barrexerka proiektuan nahi bez ikusi dugu ez dela horrela. Eta beraz jarraitzeko, eta bueno, gipuzkoarrak kostatu nahi badute ere emanaldi erakargarri batetaz barrexerka dagoela.